Egun ondenei eta ongi etorri Urubia podcastaren hirugarren atalera. Azken hilabeteetan, Ekuadorren gertatutakoak landuko ditugu gaur. Izan ere, aktualitatea initz iritsi zaigu handik azken aldian, eta beharrezkoa da pare bat kontu argitzea. Joan den azaroan, Ekuadorren, Daniel Noboak hartu zuen Lasso presidentearen segida, bozen 112 eskuraturik. Hauteskunde nahiko komplikatuak izan ziren, batez ere Fernando Villavicencio hautagaia sikario talde batek erail baitzuen. Orduan, Noboa presidenteak adierazi zuen indarkeria eta ustelkeriaren aurka egitea zituela helburu nagusi. Noboa, Ekuadorko gizonik aberatsenaren semea da, haren izena Pandora Papers kasuan agertu da, Panaman offshore enpresak ukaiteagatik. Urtarrilaren 10ean, lehendakari izendatu eta 2 hilabetera, salbuespen egoera ezagi zuen Noboak Ekuadorren. Barne gatazka armatu bat piztu zen, narkoterroristen eta gobernuaren artean. 14 pertsona hil zituzten eta 100 zauritu. Ejialdea narkotrafikoaren epizentro bihurtu zen, eta Noboak hartutako neugiek indarkeria eta tentsioa handitu zuten. Oposizioak eta nazioarteko erakundeek Noboaren neugiak salatu zituzten, baina inguruko ejialdeek, aldiz, babesa adierazi diote Ekuadorko gobernuari. Zehaztekoa da, Ekuadorko hilketa tasa Latinoamerikako ejialdeetan gorena dela, 100.000 biztanleko 46 hilketa baitira. Apirilean, Mexikoren enbaxadara sartu ziren Ekuadorko segurtasun indahak, eta Jorge Glass atxilotu zuten, Mexikak enbaxadan babestu zen presidente orde ogia. Enbaxadara sartzeak, Bienako itzahmenaren 22. artikulua urratu du. Hain zuzen, 22. artikuluak adierazten du enbaxada baten lujaldea bortxa ezina dela, eta ezin dela sartu enbaxada dagoen egira, aujetiazko baimenik gabe. Mexikok erabakiak kritikatu zuen eta hageman diplomatikoak hautsi zituen. Artara, Noboaren politikei kritika latzak egin dizkiete nazioartean ere. Hau izan da dena gaurkoz, milesker beste behin ere Urubia podcasta ikusteagatik, espero dugu gustatuko zitzaizuela, eta heldu den hilabetan behiz ikusiko dugu elkar, beste gai baten inguruan ele egiteko. Anartean ongi izan eta laster arte!